bilkuragaz hasiko gara, lehenengoko puntuegaz, 2026ko maiatzaren 28ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten bateko adeko zer esanik? Bigarrena, aurrekontu aldaketaren onespena kreditu gaikuntzen 2026ko hirugarren espedientea. Miren mesedez? Bai, kaixo, egun on danori. Hau esplikatu genuen batzorde informatiboan, baina, bueno, hemen da aurtengo maiatzaren 8an, Bela Txikita kooperatibak EUE egikaritze unitatearen zuzkidura jarduketari dagokion birpartzelazio proiektuaren agiri juridiko osagarria aurkeztu zuen, eta horren helburua da hirigintza eskubideen balorazioa zuzentzea. Eta hor, udalari dagokion kalkulatutako balioa handitu egiten da. Aurretik antzegon aurreikusia 218.800 euro bueltan, eta orain dago 256.800 eurotan. Orduan, 38.000 euro pasatxoko igo da balioa. Orduan, diru hau gehitu egin behar da aurrekontura, eta baita ere jarri behar da gastuetan zeri aplikatuko litzaioken. Eta ikusita aurreko borondatea ere, planteatzen dana da kirol instalazioak Urgozo polikiroldegiaren partidari gehitzea. Vale. Hori da. Eta gero daude partida zenbakiak. Batzordean komentatu genuen eta gehiengoz atera zen baiezkoa. Ba, egunon guztioi. Bueno, badakizu zein dan Urgozoren inguruan eukin dugun eta dekogun iritzi guzti hau, eta zelan diru hori bideratuko dan, batez ere proiektu horrentzako, jarraituz gure bozka eta gure asmoak ezetza bozkatuko dugu. Aldeko botoak? Kontrakoak? Hirugarren puntua. Berraztertzea rekurtso akziona agua, merkataritza sozietateak, Astepe, Dudea eta Labainerako hondakin uren araztegiak eta Amorebieta Etxanoko lehen mailako saneamendu sarea ustiatzeko, kontzerbatzeko eta mantentzeko zerbitzu kontratuaren oreka ekonomikoa berrezartzeko egindako eskaera ezesten duen osoko bilkuraren erabakiaren aurkakoa. Anartz mesedez? Hori. Gai hau lurraldeko batzordean aztertu genduen eta hau batez onartu zen, eta puntu honetan onartzen duguna hurrengoa da. Lehenengo, desestimar el recurso de reposición interpuesto por la Mercantil Acción Agua contra el acuerdo plenario del Ayuntamiento de Amorebieta Etxano de fecha 27 del 3 del 2026, por el que se desestimó su solicitud de restablecimiento de equilibrio económico del contrato de servicio de la EDAR de Amorebieta Etxano por el periodo comprendido entre el 22 de mayo del 22 y al 21 de mayo del 23, en importe de 117.768,65 euros, más 18.737,81 euros por intereses de demora desde el 13 de octubre del 2023, totalizando 136.506,46 euros, y en consecuencia confirmar dicho acuerdo plenario. Eta bigarrena eta azkena, notificar el presente acuerdo a la mercantil interesada con expresión de los recursos legalmente procedentes. Eskerrik asko, Anartz. Aldeko botoak? Laugarren puntua. 2026ko 1482 alkatearen dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, kreditu gaikuntzen 2026ko bigarren espedientea onartu zen. Miren mesedez? Bai, kaixo egunon. Hemen udaletxeak alkatetza dekretu bitartez, Amorebieta Etxanon osasunaren mundu erakundearen metodologian oinarritutako adinekoentzako laguntza lagunkoien proiektua ezartzeko diru laguntzen eskaera onartu zuen. Udaletxean adinekoekin lagunkoiak izateko proiektuaren kostua 31.050 eurokoa da, eta Foru Aldundiari eskatu zaion kopurua 13.150. Maiatzak 3an Bizkaia adin guztientzako lurraldea programako proiektuetarako diru laguntza emateko eta ordaintzeko foru agundua jaso zuen Foru Aldundiak, eta horre ebazpenean esaten du
Amorebieta Etxanoko udalari gehienez 13.150 euroko diru laguntza ematea eta ordaintzea bere eremu geografikoan Bizkaia adin guztientzako lurraldea izateko proiektua egin eta garatzeko. Hor dago zati bat gastu propioentzat eta gero beste bat kanpoko gastuentzat. Eta egiten dana da gaitu diru hori udaletxeko aurrekontuan. Eskerrik asko, miren. 2026ko 1575 alkatearen dekretuaren eta egonkortasun txostenaren berri ematea, dekretu horren bidez kreditu gehigarrien 2026ko 5. espedientea onartu zen. Miren, ez ez? Bai, bueno, hemen komentatu genuen baita ere batzordean, baina aurreikusitakoa, baino gehiago izan da Nafarroa egoitzaren erreformarako beharko dan dirua, eta bazegon gehiago, baino gehitu egin behar izan da 20.000 eurotan aurrekontua eta erremanentetikan gehitu zaio. Mila esker. 6. puntu, aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea, kreditu gehigarrien 4. espedientea eta egonkortasun txostena. Miren, ez ez? Hemen desberdinak dira, baina fetxetan eta berdintsuak. Hau apirilaren 24an egindako ohiko osoko bilkurak onartu zuen aurrekontua beterazteko udalarauaren 20. artikulu aldatzea, hasiera batean, etzan egon erreklamaziorik argitaratu zen maiatzaren 5ean, eta ez da egon ezerrez, eta orduan ebazpena behin betikoa bihurtu da, eta argitaratu da maiatzaren 27an onartu, eta argitaratu ekainaren 4ean. Eskerrik asko. 7. puntu, aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea, konpromiso kredituen lehenengoko espedientea. Miren, Bai, hau ere berdina, data berdinetan, eta aldatutakoa da indarrean dagoen konpromiso kredituen eranskina. 8. 2026ko aurrekontua betearazteko udalarauaren 20. artikulua diru laguntza izendunak aldatzea, behin betiko onartu izanaren berri ematea. Hermandad Reparadora de Ermitas de San Miguel. Miren, Hau ere berdina da. Behin-behineko onarpenetikan, etzan egon delegazioarikan, onartu zen eta argitaratu zen ekainaren 4ean. 2026ko 1576 alkatearen dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, gora bera ebatzi eta 2026ko 57 fakturen zerrenda onartu zen. Kontu hartzailetzako ingizuna ez betetzea, 2026ko 3. espedientea Endesa. Mire. Bai, hau da alkatetzatikan onartutakoa, esplikatu genuen batzordean, baina 2023ko azaroan formalizatu zen Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Endesaren arteko akordioa, zeinetara udala atxikitua zen, gaz naturala hornitzeko esparruan, bai 2024 eta 2025erako. Aurten 2026an etzegon indarrean hori, baina urtarriaren 22an esleitu zion baitaren Endesa Energiari eta otsailaren 27ko agilaren bidez formalizatu ziren. Udaletxea batu zen eta kontratu hasi zen 26ko apirilaren 1ean. Eta da, Foru Aldundiaren akordioa da 26 eta 27 urteetarako. Baino dago 26ko urtarrilaren 1etik apirilaren 1 bitarteko zerbitzua esleitu gabe zegon edo atxikitu gabe zegon, eta eman du enpresak modu berdinean, aurreko kontratuko unitateen araberako kostea eduki du, desberdintasuna da bezaren aplikazioa, baina legediak ere horrela eragin duelako. Eta ontzat emantzun teknikariak, eta gertakaria aurkeztu da, txostena dago, aurrekontua badago, eta onartu zen. Eskerrik asko. 2026ko 1471 alkatearen dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, gora bera ebatzi,
eta 2026ko 49 fakturen zerrenda onartu zen. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea 2026ko laugarren espedientea soziolinguistika klusterra. Miren mesedez. Bai, hau ere, 24 eta 25 urte, 2024 eta 2025 urte bitartean garatu zen ikerketa proiektu bat soziolinguistika klusterraren bitartez, eta Gipuzkoa eta Bizkaiko 5 udalerrietan egin zen ikerketa hori. Eta onartu genuen parte hartzea, baina ez zen egon kontraturik aurretikan, eta txostena eta pasa digutenean, eta baita ere faktura, onartu egin behar izan da. Zenbatekoa, omentxe ez dagoet hemen, baina txik. Zenbatekoa da 3.025 euro, dago fakturatutako prezioak merkatuko prezioak dira, eta ez da asmo txarrez jokatu, teknikariaren iritziz. Eta kontu hartzailetzatikan bermatzen da, badagola aurrekontua eta egokia horretarako, eta ontzat ematen du. 2026ko 1516 alkatearen dekretuaren berri ematea. Dekretu horren bidez, gora bera ebatzi, eta 2026ko 51 fakturen zerrenda onartu zen. Kontu hartzailetzako eginkizuna ez betetzea 2026ko 5. espediente interklabe maiatzako faktura. Bai, hau aurreko plenoan ere pasatu genituen martxoa eta apirileko fakturak, kasu honetan da maiatzekoa. Kontratua sinatu zen ekainaren 1 aurrera, egoteko indarrean kontratu berria, eta hau izango litzateke azkeneko faktura. 2026, 1719 alkatearen dekretuaren berri eman, 2027ko tokiko jaieguna. Estar, mesedez? Bai, egunon. Dekretu honetan 2027ko uztailaren 16 izango dela herriko jaiguna adierazten da. Ondokoaren berri eman, ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana, 2026ko 1688 alkatearen dekretua. Estar, mesedez? Bai, dekretu honetan honne dire zerabakia lehengo, Miren Martiaren Barkaiztegi zinegotzen esku ustea, IZETA eta MGR-en arteko eskontza ekainaren 27an, ordu batetan. Bigarren Amaia Aurrekotxe Irigora zinegotzean ustea, eskontzeko ahalmena, DRM eta ORI-ren arteko eskontza uztailaren 6an, 12etan. Hirugarren, Ander Uriarte Pujana zinegotzearen esku ustea, jarraien adierazten diren eskontzeko ahalmenak, LMPG eta IGM-ren arteko eskontza uztailaren 24an, ordu 1:30, eta ZOG-ren arteko eskontza abuztuaren 1an, 12:30. Laugarren, Gaizka Esparzaritio Beritzinaga zinegotzearen esku ustea, jarraien adierazten den eskontzeko ahalmena, AIO-ren arteko eskontza uztailaren 25an, ordu 1:00. Seigarren, Alicia Hernández zinegotzearen esku ustea, jarraien adierazten den eskontzeko ahalmena, RDP eta NJ-ren arteko eskontza abuztuaren 12an, ordu 1:00. Repartido. Alkateak eskuordituta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Bai, tokiko gobernu batzordeak 2026ko maiatzaren 28tik ekainaren 19 hartutako erabakiak zerrendatuko da. Lehengo, ondoko kudeaketa materialerako hitzarmena onartu. Udaltzaingoaren oinarrizko eskalako agenten kategorian bateratutako hautaketa prozesuak kudeatzeko hitzarmena. Bigarren, Lusato Amorebita Etxanoko udaleko desgaitasun intelektuala eta garapen desgaitasuna dutenentzako eguneko zentrorako laguntza teknikoa emateko zerbitzuaren kontratua. Hirugarren, Lusato Amorebita Etxanoko udaleko nagusien etxea dinamizatzeko laguntza teknikoa emateko zerbitzuaren kontratua. Laugarren, obra lizentzia Amorebita Etxanoko 6. poligonoko 70. lursatian nekazaritzako nabe bat egiteko. Bosgarren, lizentzia Dudea Amaikako baserriaren egitura finkatzeko obren lehengo fasea aldatzeko. EAJ-PNV eta EH Bilduk aurkeztutako mozioa, foruen abolizioaren 150. urteurrena eta alkateen mugimenduaren 50. urteurrena direla eta.
Handar mesedez. Bego. Egun ondan hori. 2026 urteak garrantzi historiko eta politiko berezia du Euskal Herriarentzat. Izan ere, beste zenbait mugarrien artean, hala nola Eusko Jaurlaritza eratu zela 90 urte betetzen dira, aurten bi efemeride nagusi ditugu. Batetik, 1876ko uztailaren 21eko foru abolizioaren 150. urte urrena. Eta bestetik, 1976an Bergaran bildu zen alkateen mugimenduaren 50. urte urrena. 1876ko uztailaren 21eko legeak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru erregimenaren abolizioa ekarri zuen, bigarren karlistadaren amaieraren testu inguruan. Nafarroa garaiaren kasuan, foru araubidearen eraldaketa eta burujabetza instituzionalaren murrizketa sakona lehenago gertatu zen. 1851ko lege hitzartuaren bidez, lehen karlistadaren ondoren. Lehenago, 1789, 1790 urtearen artean, Frantziako iraultzaren eskutik, Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberobako Euskal Lurraldea eskubide historikoen abolizioa gertatu zen. Hiru prozesu horiek, bakoitza bere une historikoan eta bere berezitasunekin, Euskal Herriko lurraldeek mendeetan garatutako instituzio, eskubide historiko eta burujabetza politikoaren galera eta murrizketa ekarri zuten. Erabaki haiek herri borondatearen gainetik ezarri ziren, eta ondorio sakonak izan zituzten Euskal Herriaren egituraketa instituzionalean, lurralde artikulazioan eta autogobernuan. 1876ko abolizio hartatik, mende bat geroago, 1976ko uztailaren 21ean, frankismoaren amaieraren testuinguruan eta trantsizio politikoaren atarian, Euskal Herriko hainbat udal ordezkari Bergaran bildu ziren. Alkateen mugimendu hark foruen abolizioaren mendeurrena baliatu zuen Euskal Herriaren nortasun nazionala, eskubide historikoak, udal tradizio demokratikoa eta autogobernurako nahia aldarrikatzeko. 1976ko adierazpen hartan jasotako espirituak gaurkotasun osoa du oraindik ere. Izan ere, udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun politiko eta instituzionala funtsezkoa izan da. Eta gaur egun ere, udal erakundeek herritarren borondate demokratikoaren adierazpide hurbilena izaten jarraitzen dute. Bergaran izan ziren alkatek eta zinegotziek aitortu zuten, ez zitzaiela samurra gertatu, herriaren nahia eta erabakia ulertu eta argitara ematean beren gain hartu zuten erantzukizuna betetzea. Hala ere, haiek uste zuten heldu zela garaia argi eta garbi adierazteko herrien eskubide politikoak iraungiezinak eta ukaezinak direla. Auziaren benetako funtsa ez baitzegoen foraltasun zaharrean, eskubide historiko horiek eguneratzean baizik. Foruek adierazten zituzten subiranotasun eremuak Euskal Nazio ikuspegitik gaur egunera eta etorkizunera proiektatzean alegia. Orduan bezala, bizi dugun egoera honetan ere desafio berriei ekin beharrez aurkitzen gara. Eta argi aldarrikatu nahi dugu etorkizuneko gizarte erronkei erantzun baikor bat eman ahal izateko Euskal Herritarren ahotsak bere lekua izan behar duela. Hitzaren eta erabakiaren jabe izan behar dugula. Oso garrantzitsua da une hau hartu behar ditugun erabakietan asmatzeko. Erantzukidetasun politiko eta sozialaren garaia da. Gure herria eta bere jendea aurrera ateratzeko ordua. Garapen ekonomikoa, gizarte justizia eta subiranotasun politikoa oinarritzat hartuta. Erronka horiei guztiei ezin zaie behar bezala erantzun eskumen mugatuekin. Gaurko auziek gaurko tresnak eskatzen dituzte, eta Euskal Herriak autogobernu eta burujabetza handiagoa behar ditu bere etorkizuna, bere herritarren borondate demokratikoaren arabera antolatzeko. Horregatik, oroimen historikoaren aitortzak gaur egungo autogobernuaren inguruko eztabaida politiko eta instituzionala elikatu behar du. Horregatik guztiagatik, Amorebieta Etxanoko udalbatzak honako hau erabaki du. Lehena, Amorebieta Etxanoko udalak bat egiten du alkateen mugimenduaren 50. urteurrenaren eta foruen abolizioaren 150. urteurrenaren oroitzapenarekin. Eta bi efemeride horien garrantzi historiko, politiko eta instituzionala aitortzen du. Bigarrena, udal honek aitortzen du Lapurdi, Nafarroa Behera eta Zuberoako Euskal Lurraldeen eskubide historikoen abolizioa Frantziako iraultzarekin gertatu zela 1789 eta 1790 urteen artean. Horrez gain, aitortzen du 1851ean Nafarroa garaian eta 1876an Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ezarritako foru erregimenaren murrizketa eta abolizio prozesuek Euskal Lurraldeen jatorrizko eskubide historikoen eta burujabetza instituzionalaren galera ekarri zutela.
Era berean, aldarrikatzen du eskubide horiek ez direla iraungi. Ez da herri borondate demokratikoaren ordez kanpoko erabakiz deusestatu ere. Hirugarrena, udal honek berresten du Euskal Herrian, Europako herri guztien artean, berezko nortasun eta nazio izaera duen herria dela. Historia, gizarte eta kulturako ondare berezi baten gordailua. Bi estatuetan kokatuta. Eta gaur egun 3 eremu juridiko politiko ezberdinetan antolatuta dauden 7 lurraldetan duela bere leku geografikoa. Eta Euskal Nazioa osatzen duten herritarrek dutela beren etorkizun politikoa modu libre eta demokratikoan erabakitzeko eskubidea. Laugarrena, udal honek aldarrikatzen du beharrezkoa dela foru integrazioaren eta burujabetza osoaren bidean urrats berriak egitea. Eta horretarako Euskal Herriko lurralden eskubide historikoak eta autogobernua eguneratzea. Gaur egungo behar den demokratiko, sozial eta instituzionaletara egokituz. Bosgarrena, udal honek aitortzen du udalerriek Euskal Herriaren historian izan duten eginkizun erabakigarria, bereziki foru tradizioan, udal demokrazian eta herri ordezkaritzan, eta konpromisoa hartzen du etorkizunan ere Euskal Herriaren eraikuntza demokratikoan, erakunde demokratikoen rola indartzeko eta hauen artean bereziki udal erakundeena. Seigarrena, udal honek bat egiten du 2026ko uztailaren 21ean Bergaran antolatuko den ekitaldi politiko instituzionalaren helburuekin. Alkate mugimendua gogorarazteko 1976ko udal ordezkarien ekarpena aitortzeko eta Euskal Herriaren eskubide historikoen aldeko konpromisoa berritzeko. Eskerrik asko, Lego. Aldeko botoak? Parkatu. Alba? Bueno, gu labur, gu abstenitu egingo gara mozioan, ze ez da gure taldearen lehentasunezko eztabaida. Igual puntuz bozkatu izango baginu, batzuekin, gehiengoekin ados egongo ginateke, pero esto tengo que comentarlo como amante de la historia que soy. En la exposición de motivos hay algún momento que habla de voluntad popular en el siglo XVII-XVIII o voluntad democrática del pueblo, y por recordar que en aquellas no había ni sufragio femenino y por otro lado las clases populares y la clase trabajadora no participaban en las decisiones, o sea que es a mí lo que me ha chocado, por eso nos vamos a abstener. Vale, eskerrik asko. Egunon. Desde el Grupo Socialista queremos comenzar señalando que compartimos la importancia de recordar nuestra historia y de reconocer el valor que los fueros y las instituciones de autogobierno han tenido en la construcción de nuestro país. Sin embargo, esta moción no se limita a conmemorar unos hechos históricos, va mucho más allá. Utiliza una determinada interpretación de la historia para defender una posición política concreta sobre la soberanía, el derecho a decidir y la construcción nacional. Y es ahí donde los y las socialistas vascos discrepamos radicalmente. Los y las socialistas no creemos que la historia pertenezca a nadie. No pertenece al nacionalismo, no puede utilizarse para presentar una única lectura del pasado como si fuera la verdad oficial de toda la sociedad vasca. Nuestra historia es plural, como plural es Euskadi. Reconocemos los hechos históricos, pero también recordamos que el autogobierno que hoy disfrutamos, los vascos, no nace de aquella reivindicación de los alcaldes predemocráticos como pretenden hacernos creer. Nace sobre todo de la democracia recuperada, del consenso constitucional, del Estatuto de Guernica y de la voluntad libremente expresada por la ciudadanía en las urnas. Esta es una gran aportación del socialismo vasco, haber contribuido decisivamente desde 1886 a transformar las reivindicaciones históricas en instituciones democráticas, en autogobierno real y en convivencia. Frente a quienes utilizan la historia para dividir entre identidades, nosotros reivindicamos una Euskadi plural, diversa y abierta. Frente a quienes hablan en nombre de una supuesta voluntad única del pueblo vasco, nosotros defendemos el respeto a todas las sensibilidades que conviven en nuestra sociedad. Porque para el Partido Socialista, la mejor tradición política vasca no es la uniformidad, sino el pluralismo. No es una confrontación identitaria, sino el acuerdo. No es la imposición de un proyecto nacional, sino la convivencia democrática entre diferentes. Por todo ello y desde una profunda convicción, no vamos a apoyar una moción que convierte hechos históricos en una declaración política de parte. Nosotros seguiremos defendiendo más autogobierno, sí, pero siempre desde el pacto, la democracia y el respeto a la pluralidad de la sociedad vasca. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Egunon.
Bueno, batez ere, Alicia, gu mozio honekin etorri garena edo mozio honek gertaera historikoak bergogorazi, balioan jarri eta aitortu egiten ditu, ez? Eta hein handi baten aitortza aurre ikusten dio eskubide alde batetik eskubide historikoei, eta kuriosoa da eskubide historiko horiek Espainiako konstituzioak berak aurre ikusten dituela bere lehen xedapen gehigarrian. Orduan, ez dakit ze beldur diozuen sozialistak konstituzioak berak aurre ikusten duenean eta konstituzionalistatzat burua duzuen noiek ze beldur diozuen eskubide historiko horiek, konstituzioak berak jasotzen dituen eskubide historiko horiei errekonozimendua edo aitortza egiteko, ez? Eta gero beste alde batetik, gustatu edo ez, Alicia, nazio baten existentzia, hau da, euskal identitate nazional baten existentzia, herritarren zati, Euskal Herriko herritarren zati handi batek partekatzen duen errealitate politiko, historiko eta kulturala eta soziala da. Alicia, hori ezin da ukatu. Eta hala zen orduan, eta hala da orain. Eta hori zebera aldarrikatu zuten 1976an alkateen mugimenduak ausardian. Eta zuk ondo egin diozu erreferentzia eta deitu diezu alkate predemokratikoak. Bai, claro, alkate predemokratikoak ziren, kontuan izan da, frankismo garaia indarrean zegoela, Franco hilda, baina oraindik ere trantsizioa garatu berri zegoela. Eta noski, predemokratikoak izatea ez du esan nahi alkate horiek demokratikoak ez zirenik eta demokratikoaren alde ez zirenik. Eta gaur gu, bai jeltzaleok eta bai EH Bildu etorri gara hauei aitortza egitera. Ez? Eta uste dugu, eta mozio honekin argi utzi nahi dugu ere, Euskal Herriak bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakitzeko eskubidea daukala. Eta autodeterminazio eskubidea ez da nazionalistek edo abertzaleok egiten dugun erreibindikazioa. Da nazioarteko zuzenbideak aitortutako printzipio bat. Eskubide zibil eta politikoan nazioarteko itunaren eta eskubide ekonomiko, sozial eta kulturalaren nazioarteko itunaren lehenengo artikuluan alegia. Beraz, ez gaude salbuespenik eskatzen, ez da privilegiorik, baizik eta legeak beste estatu batzuetan eta beste lurralde batzuetan egin den bezala, libreki eta demokratikoki gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea aldarrikatzera gatoz, beste gabe. Eskerrik asko. Alicia, mesedez. Creo que mi postura ha quedado bastante clara y desde luego yo nunca voy a entrar en debates identitarios. Así de... Eskerrik asko. Aldeko botoak? Kontrakoak? Abstentzioak? Horrengo puntora joko dugu. Erakundearen adierazpena ekainaren 28 LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko eguna. 2026ko 5.456 espedientea. Jon, mesedez? Egun guztioi, bai, nik euskeraz irakurrikot eta Alicia gero arderaz. Ekainaren 28 ospakizunerako, memoriarako eta aldarrikapenerako eguna da. Beste urte batez, berdindutik LGTBIQ+ kolektiboak egindako bidea aitortu nahi dugu. Gure gizartean dagoen aniztasuna ikusgarri egin nahi dugu. Eta pertsona askoren eta mugimendu sozialen ahaleginari esker lortutako eskubideak defendatu. Baina egun honek hausnarketarako tartea ere izan behar du. Izan ere, oraindik ere, badira egiteko dauden lanak. LGTBIQ+ kolektiboaz multzo gisa hitz egiten badugu ere, errealitate guztiak ez dira baldintza berberenpean bizi. Badira oraindik ere ikusgarritasun txikiagoa duten identitateak, gorputzak eta sexu orientazioak. Askotan gutxiago ulertzen dira eta diskriminazioa jasateko arrisku handiagoa dute. Horien artean daude pertsona transak eta intersexualak, baita emakume lesbianak eta pertsona bisexualak ere. Haien errealitateek oztopo handiagoak izaten dituzte aitortza osoa lortzeko. Egoera hori ez da gizartean bakarrik gertatzen. Inklusio handiagoa egon beharko lukeen espazio eta komunitatetan ere iraun egiten du. Era berean, ezinbestekoa da begirada intersekzionala izatea. Diskriminazioak ez du modu bakarrean eragiten, eta ez die pertsona guztiei berdin eragiten. Gurutzatzen gaituzten faktoreak askotarikoak dira. Sexu orientazioa, genero identitatea edo gorputzak beste egoera batzuekin uztartzen dira sarri.
arrazakeriarekin, pobreziarekin, etxerik ez izatearekin, haurtzaroarekin, desgaitasunarekin, aniztasun psikikoarekin edo bestelako bazterketa egoerekin. Horrek esan nahi du, ez dela gauza bera LGTBIQ+ pertsona izatea laguntza sare bat, egonkortasun ekonomikoa edo aitortza soziala izan da, edo prekaritatean, bakardadean edo diskriminazio anitzen erdian bizitzea. Euskadin ere bizi dira LGTBIQ+ pertsonak zaurgarritasun, desberdintasun edo ikusezintasun egoeretan. Besteak beste, egoera administratibo irregularrean dauden migratuak, kale egoeran bizi diren pertsonak, espazio heteronormatiboetan bizi diren adinekoak edo aniztasun psikikoa duten gazte LGTBIQ+ak. Pertsona batzuek zailtasun handiagoak dituzte enplegua eskuratzeko, etxebizitza bat lortzeko edo osasun arreta jasotzeko. Beste askok ez dute espazio segururik aurkitzen, edo ezin dute beren identitatea lasaitasunez bizi espazio publikoan. Horregatik, harrotasunaz hitz egiten dugunean eskubidez ere ari gara, eta pertsona guztientzako bizi baldintza duinez. Inork eskutatu beharrik izango ez duen gizartea eraikitzeaz ari gara. Inork bere burua justifikatu edo beldurrez bizi beharrik izango ez duen gizartea. Azken urteetan ikusten ari gara zenbait diskurtsoek dagoeneko lortutako eskubideak zalantzan jartzen dituztela. Era berean, espazio batzuk gero eta seguruagoak ez direla pertsona LGTBIQ+ askorentzat ere ikusten ari gara. Horren aurrean gogorarazi behar dugu gizarteko espazio guztiak herritar guztienak direla. Eta espazio bat benetan publikoa bada, anitza izan behar du nahita ez. Kaleak, erakundeak, ikastetxeak, kulturguneak eta komunitate espazioak pertsona guztiek berdintasunean egon eta parte hartu ahal izateko lekuak izan behar dira. Aniztasuna ez da mehatxu bat, ez da salbuespen bat ere, gure gizartearen errealitatea da, eta denon ondarea. Gizarte irekiagoa, demokratikoagoa eta gizatiarragoa eraikitzen laguntzen digu. Horregatik da beharrezkoa oraindik ere ekainaren 28an ahotsa altxatzea. Ospatzea ere erresistentzia egitea delako. LGTBIQ+ pertsona guztien errealitateak ikusgarri egiteak garrantzitsua izaten jarraitzen duelako. Eta oraindik ere badirelako bazterrean geratzen diren ahotsak, bizipenak eta beharrak. Berdindutik gure konpromisoa berretsi nahi dugu LGTBIQ+ pertsona guztiekin, bereziki zaurgarritasun handieneko egoeretan bizi direnekin. Lanean jarraituko dugu pertsona guztientzat bidezkoagoa, inklusiboagoa eta anitzagoa izango den gizartea eraikitzeko. Orain Aliziak irakurriko du. Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko, Jon. El 28 de junio es una fecha de celebración, memoria y reivindicación. Un año más, desde Berdindu, queremos reconocer el camino realizado por el colectivo LGTBIQ+, visibilizar la diversidad que existe en nuestra sociedad y defender los derechos que han sido conquistados gracias al esfuerzo colectivo de muchas personas y movimientos sociales. Pero este día también debe ser un momento para reflexionar sobre aquello que todavía queda pendiente. Porque, aunque hablemos de colectivos LGTBIQ+, en conjunto, no todas las realidades están atravesadas por el mismo contexto. Existen identidades, corporalidades y orientaciones sexuales que continúan siendo menos visibles, menos comprendidas y más expuestas a la discriminación. Entre ellas se encuentran las personas trans e intersexuales, así como las mujeres lesbianas y las personas bisexuales, cuyas realidades siguen enfrentando mayores dificultades para ser reconocidas plenamente. Esta situación no solo se produce en la sociedad en general, sino que también persiste dentro de los propios espacios y comunidades donde debería existir una mayor inclusión y reconocimiento. Al mismo tiempo, es fundamental tener una mirada interseccional. La discriminación no actúa de una única manera, ni afecta igual a todas las personas. Son muchas las aristas que nos atraviesan. La orientación sexual, la identidad o los cuerpos se cruzan muchas veces con otras situaciones de vulnerabilidad o discriminación social, el racismo, la pobreza, el sinhogarismo, la infancia, la discapacidad, la diversidad física, otras formas de exclusión social.
Esto significa que no es lo mismo vivir siendo una persona LGTBI+ con una red de apoyo, estabilidad económica o reconocimiento social que hacerlo desde contextos de precariedad, aislamiento o discriminación múltiple. En Euskadi viven, aunque muchas veces en situación de vulnerabilidad, situación de calle, mayores en espacios heteronormativos, jóvenes LGTBIQ+ con diversidad psíquica. Hay personas que siguen teniendo más dificultades para acceder a un empleo, a una vivienda, a la atención sanitaria, a espacios seguros e incluso a la posibilidad de vivir su identidad con tranquilidad en el espacio público. Por eso, cuando hablamos de orgullo, también hablamos de garantizar derechos y condiciones de vida dignas para todas las personas. Hablamos de construir una sociedad donde nadie tenga que esconderse, justificarse o sentir miedo por ser quien es. En los últimos años estamos viendo cómo determinados discursos cuestionan derechos ya conquistados y cómo algunos espacios se vuelven cada vez menos seguros para ciertas personas LGTBIQ+. Frente a ello, es importante recordar que todos los espacios de la sociedad pertenecen a toda la ciudadanía y si es verdaderamente público, debe ser necesariamente diverso. Las calles, las instituciones, los centros educativos, los espacios culturales y comunitarios tienen que ser lugares donde todas las personas puedan existir y participar en igualdad de condiciones. La diversidad no es una amenaza ni una excepción, es una realidad social y un valor colectivo que nos enriquece como sociedad. Nos hace más abiertas, más democráticas y más humanos. Por eso el 28 de junio sigue siendo necesario alzar la voz, porque celebrar también es resistir, porque visibilizar todas las realidades de las personas LGTBIQ+ sigue siendo importante y porque todavía hay muchas personas cuyas voces, experiencias y realidades continúan quedando al margen. Desde Berdindu reafirmamos nuestro compromiso con todas las personas LGTBIQ+, especialmente con aquellas que viven situaciones de mayor vulnerabilidad y seguiremos trabajando para construir una sociedad más justa, inclusiva y diversa para todas ellas. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Aldeko botoak? Eta azkenengoko puntura joko dugu eskariak eta galderak. Baten batek badeko zeo zer? Bukatutzat emoten dugu gaurko plenoa. Hola, buenos días.